nire gaurko helburua da kontatzea 10 minutuan, mugatuta daukagu denbora, 10 minutuan, azaldu behar dizuet ikastetxean zer egiten dugun. Altsasu BH institutuan zer egiten dugun. Eta hau da gutxi gora bera, ikasekin egiten duguna. Egiten duguna da, esan, aizue, alakoren berri eman behar duzue, 5 minutu inguruan, alakoren aurrean. Hau da, egoera erreal baten aurrean jartzen ditugu. Eta bertigoa ematen du. Orain nahiko urdurin dago. Nik ere hasieran pentsat buruan neukan jarrita izango zela hitzaldia. Ez zait inporta zutik ematea, beti zutik ibiltzen naiz. Baina beste egoera bat. Eta guk ikasek hortan jartzen ditugu. Bueno, ba. Saiatuko gara 10 minutuak ongi aprobetxatzen. Zer dago komentatzeko? Zein zan, aldi batera. Ez? Hortxe. Lehenik eta behin, aurkezpena tipiko eman dezake, baina euskal irakaslea naiz. Euskal irakaslea naiz, Altsasun, baina 5 urte daramatzat nik hemen Altsasun lanean eta ahozkotasunean sartuta. Benetako bultzatzailea edo asko tiratzen duena, tiratzailea hauek esan, gorputz heziketako irakaslea da. Juantxu Zabala, berez bio geunden gonbidatuta gaurko saiora, baina ezin izan dut etorri, eta bueno, gaur ni etorri naiz. Baina biok ibiltzen gara tiraka, batez ere koordinatzen baino tiraka. Eta aipatuko dizuet nondik abiatu zen ahozkotasuna berariaz lantzeko asmo hau. Abia puntua zein izan zen? Gure ikaslek ze gaizki hitz egiten duten, edo gure ikaslek ze gutxi egiten duten euskaraz. Kezka batetik abiatu zen, eta diagnosi bat egiten saiatu ziren ni oraindik lehenengo institutuan eztabaida hori sortu zen. Eta horretarako aholkularitza izan genuen, hasieratik izan dugu aholkularitza, gero hizlari izango den Jolanda Olasagarre, EIBZ-etakoa, eta Euskara ataleko Ester Mugertza hasieratik izan ditugu ondoan, ezinbestean. Eta bueno, hor aritu ginen planteatzen zer egin genezakeen, zer landu dezakegu, zertan hobetu behar dugu, ezta? Eta bueno, helburu argina zen ikasleen euskara maila hobetu behar genuela, ezta? Eta euskara maila hobetzea esaten genuenean, lagun arteko euskara, euskara informala, euskalkia ere landu behar dugu, bestea landu behar dugu, beste ura landu behar dugu, mila gauza. Baina, denbora, Karmelek ere aipatu duen bezala, denbora. Ez daukagu dena lantzeko denborari. Eta, azkenean, hausnarketa egin ondoren, pentsatu genuen, zer da gure ikasleek gutxien lantzen dutena? Edo zertan behar dute errefortzu hori, edo zertan jarriko ditugu indarrak eta denbora. Galdera hau egiten diegu irakaslei urtero. Zuen ustez, entzumena da gure ikasleek gehien lantzen dutena? Edo nahikoa lantzen dute entzumena? 6 ordu, 7 ordu, Irakurmena lantzen dute gure ikasleek? Ongi gaizki ez dakit, baina bai, irakurtzen dute. Idatzi? Bai, asko. Eta hitz egin? Gutxi. Karmelek aipatu dituen horiek, zen bada 5 bider 5? 25. Bueno, hori hitz egitea da, baina ez da komunikatzea edo... Bueno, kezka horretatik abiatuta, hori erabaki genuen. Bueno, jar ditzagun indarrak, jar ditzagun denbora, ahozkoa lantzea. Nola da nabil, Alberto? Urduritasuna egin jazte denbora kontrolatzen. Bueno, zer egiten dugu? Egiten duguna da, ikasgaietako edukiak landuz, hau da, ikasleak aktibatuz, ikasleak mugituz, egiten duguna da, testu de genero diferenteak landu, ahozko testuak lantzen ditugu. Eta hor, aipatu dut asteriskoarekin apropos, irakasle taldeak, gorputz hezkuntza, frantsesa, ingelesa, matematika, gizarte, lengua, biologia, ahalik eta ikasgai gehienak elkarturik, koordinaturik, egiten duguna da, sekuentzia didaktiko bat aurrera eraman. Urtean bat, talde bakoitzeko bat, gehiago ez. Ezin dugu, denbora gutxi daukagu urtarako. Eta horretarako zer egin behar dugu? Zer da, ezinbestekoa isiltzea. Guk segitzen badugu, klaseko 55 minutuetan, hitz eta putz eta testuaren ezaugarri nagusia dira, hasieran sarrera, garapena, ondorioa, konklusioa, aditza.
ez du ezer lortuko. Eta askoren eskema oraindik hori da. Beraz, ezinbestekoa, gu isildu eta ikasle hitza eman. Eta ikasle hitza ematearekin batera, protagonismoa eta ardura ematen diegu. Nola egiten dugu hori? Badagoeneko Karmelek jarri duen sekuentzia didaktikoaren bidez. Guk ikasleak jartzen ditugu egoera erreal baten aurrean. Esate baterako. Urte apirilaldera, aurtengoa erreala da, 2 urtez egin dugun sekuentzia didaktiko bada, 4. mailako aplikatuekin. Ze edozein ikasleekin landu daiteke, hori demostratu dago. Esaten diegu, begira, ni Gorputz Heziketako irakaslea naiz, kasu honetan Juantxu, etorri ez den Juantxu, baina nik ez daukat denborarik ikasle guztiekin tiraka ibiltzeko. Beraz, zuek, 4. mailako ikasleak izango zarete, lehenengo DBH-koen mendi gidariak. Eta orduan, zuen ardura da esplikatzea, noiz joangoaren, zer egingo dugun, zer eraman beharko duten, zein diren arauak. Beraz, irakasleak bere ardura delegatzen du ikasleengan. Egoera erreal batean aurrean jartzen ditugu, motibagarria dena, erreala ez bada alik eta errealena, baina ideala erreala da. Eta egiten duguna da aurretestua. 4 irizpide eman, hau egin behar duzue, eta grabatu. Testuekin lan egitera ohituta gaude. Guk eskatzen diegu testu idatzi bat eta aztertzen dugu testua. Guk ahozkoan ez badugu grabatzen, ez dago probarik, ezin dugu ezeren gainean lan egin. Beraz, grabatu egiten dugu eta grabazio horren gainean lan egiten dugu. Zer jakin beharko lukete lehenengo DBH-koei azalpenak, arauak, bestelakoak emateko, ze eduki ezagutu behar dituzte mendira joateko, gure ustez zer esan behar duten, eta gero hizkuntza kontuetan, ze hartu behar da kontuan, esate baterako ni euskara irakaslea izanik, instrukzioak eman beharko dituzte, beraz, agintera landu beharko dugu, landu behar balin bada, agintera, eta lexikoa ere, mendiko lexikoa landu beharko genuke pixka bat, antolatzaileak eta alakoa. Bueno, oso simplea ematen duen hau urtebeteko lana da, gutxi gora bera. Hasierako egoera orain planteatzen diegu, iraila urrian, aztertzen dugu egin beharrekoa, tartean ebaluazioa etortzen da, traba edo izaten dalako lanetan, abendurako grabatzen dugu aurretestu hori, aztertzen dugu, ikusten dugu, hau egiten dute ongi, beste hau landu beharko genuke, hau ez dute ongi egin, ez dute bestea kontuan hartu, bale? Eta gero, bigarren ebaluazioa bukatutakoan, apirilaldera edo, martxa apirilaldera, lanketa egiten dugu, irakasle bertan gauden irakasleen artean. Lanketa hori, 3 ataletan egiten dugu testu ingurua, hartzailea kontuan hartzen duten, espazioa, erregistroa, helburua betetzen ote den, ulertu dute benetan gurekin joango direla txangora eta bigarrena edukiak, ze edukiak ere landu behar dira, eta azkenik hizkuntzaren modulua. 2 astez edo landu, gutxi lantzen dugu, baina gutxi hartuta, 3-4-5 irakaslek 3-4 ordu, 3-4 saio eskaini ezkero, ikasleek 2 astetan hartzen dutena da 20 saio. Emaitza politia izaten da. Landutakoan, kontrol zerrenda bat egiten dugu, errepasatzeko, ensaiatzeko, eta bukaeran jartzen ditugu benetako egoeraren aurrean. Hau da, DBH-ko, kasu honetan, DBH-ko ikasle aurrean. Eta azaldu behar diete, eta gero joaten dira mendira. Beraz, ni hasieran nengoen bezala, lasaitu naiz, urduri egoten dira, eta hainbat erabaki hartu behar izaten dituzte aurkezpen horretarako. Hori da, gutxi gora bera, harin esandakoa. Tartean, ebaluazioa etengabea da. Ebaluazioa aipatu da lehen. Hasieran, sekuentzia didaktikoa diseinatzen dugu, eta aurretestuaren ondoren, ebaluatzen dugu zer dakiten da zer ez dakiten. Modulo bakoitza lantzen dugu, horren arabera. Modulo bakoitza landu eta gero, ebaluatzen dugu, eta ensaiatzen dute egin beharrekoa. Bukaeran dena landutakoan, gauza bera. Eta bukaerako testua, benetako testua gauzatzen duten momentuan ere, ebaluatzen dute ikasek haien burua, tartean ere bai, guk ebaluatzen dugu guk egindako lana, eta prozesu osoa. Hori da, aixkar esandakoa. Urte guztiko lana da. Orain hasi, eta apiril maiatzean bukatzen dugu. Baina, lanketa berez 2 asteko izaten da.
Emaitzak, balorazioak, ikasleek baloratzen dute beti oso ongi. Asko ikasi dutela, ikusten dutela irakasleok konpintxatuta gaudela, begira, euskarakoa eta hau ere ari zen laguntzen, oso urduri sentitzen direla, asko hobetu dutela, hobekuntza handia nabari dutela, praktika behar dutela, ez dago besterik. Ez da ditugu jartzen egoera hortan, ez du ikasten, nik mikroa uste dut bigarren aldia dela, hemen, hola tarima batean, urrengoan lasea gonez. Eta guk zer diogu, beste tresna bat daukagu, edukiak lantzeko eta ahozkoa lantzeko. Ze, hasieran izenburua nahiko azkar pasatu dut, jartzen du ahozkotasuna edukiak lantzeko beste modu bat, baina edukiak eta ahozkoa lantzeko modua da. Ez edukiak bakar, bi helburu ditu jakina. Eginez ikasten ari gara, ez gara arituak, gu arituak gara, aritzen, aritu ala ikasten ari gara. Eta konforteren mutik atera beharra daukagu. Hau oso modan dagoen hitza da, ez da, erosotasuna. Bueno, zerbaitek funtzionatzen badu eta eroso baldin bagaude aurrera. Baina guk aldatu nahi baldin baditugu zenbait kontu, aldatu behar dugu. Metodologia aldatu beharra daukagu, baldin eta bukaeran helburu aldatu nahi badugu. Bestelakoan gozo baldin bagaude aurrera. Ze erronka ditugu? Ongi nabil? Alberto? Bat? Ongi. Ze erronka ditugu? Bueno, argi dago, landu ezkero hobekuntza nabaria dela. Ideala litzateke beste 20 minutu izango banitu, bideoa jarriko nizueke, laugarren mailakoa oso laburra direlako, minutu terdiko azalpen bat aurre testua, eta 4 minutukoa ondo testua. Eta aldea nabaria da. Oso. Beraz? Ze behar erronka? Autonomia. Autonomiarekin lotzen da denborarekin lotzen da autonomia. Denbora behar dugu, ikastetxean sendotu beharra. Beti hasieratik eta hala jarraitzen dugu, borondatean oinarritzen dugu parte hartzea. Izan ditugu, klaustoren herena ere parte hartu izan duten urteak, orain makalxiago gabiltza, 15 inguru. Hori da, klaustoren 20 edo. Behartzea ez da ona, borondatez behartu eta lan egitea, ez da ona. Baina, zerbait egin behar dugu, jakinik, funtzionatzen duela. Aholkularitza ezinbestekoa da. Hasieratik izan dugu EIBZ-aren laguntza eta irakaskuntzan gabiltza denok badakizue ze martxa hartzen duen egunerokotasunak eta norbait behar da laguntzeko, tiratzeko, gogorarazteko, kanpoko ikuspegia emateko, ezinbestekoa da. Denbora aipatu du dagoeneko eta bueno, ez da bigarren mailakoa, baina papera denok eskura dugun bezala honek eskatzen duela da beste baliabide batzuk. Grabagailuak, kamerak, ordenagailuak, ez asko, baina eskatzen du. Eta gutxi gora bera, hoxe, gero kalderarik edo baldin bada egongo da aukerarik.